Erio uinek inguratu ninduten, erio leizeko lokarriek ninduten lotu. Neure larrialdian dei egin nion jaunari, eta entzun zuen bere tenputik nire oiua. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Arratsaldeon eta ongi etorriak guztioi. Gure jaunak esan zuen, zuen artean pekaturik ez duenak, bota dezala lehenengo harria. Aitor dezagun gu guztiok danak Angoikoaren errukiaren beharrean gaudela. Jesus jauna, gure pakea zerana, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, guretzat ogi egin zinena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, bizia ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza altxua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure errukiak zuzen dezala gure bihotza, zu gabe ezin baikara zure gogoko izan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Egun haietan, honela mintzatu zen Jeremias. Jaunak erakutsi zidan eta konturatu nintzen egiten ari zirena azaldu zidan. Hiltzera daramaten bildotz eztia bezala nintzeni. Ez nekizien nik hiltzeko zerabiltziten asmoak. Bota dezagun zuaitza bere mardulean, ten dezagun bizidunen lurretik, ez bedi gehiagoaren izenik aipa. Baina zuk, diren guztien jaun horrek, zuzen epaitzen duzu, bioz giltzurrinak aztertzen dituzu. Ikusiko dut nik jauna, ene jainkoa, haiei ematen diezun ordaina. Zure eskuetan utzi baitut nere auzia. Jaunak esana? Eskerrak zurin jauna. Jauna, ene jainko, zugana biltzen naitzazu. Jauna, ene jainko, zugana biltzen natzaizu. Jauna, ene jainko, zugana biltzen natzaizu, honik atera nezazu etzai guztien gandik, eta salbatu nazazu. Jauna, ene jainko, zugana biltzen natzaizu. Egidazu hautzi, jauna, zuzen naizen ainean, errugabe naizen ainean. Aterbedi gaiztoen gaiztakeria eta bizkor ezazu zintzoa, bioz giltzurrinak aztertzen dituzun jainko zuzen horrek. Jauna, ene jainko, zugana biltzen naitzazu. Babeski zait jainkoa, bioz zuzenekoak salbatzen dituena. Jainkoa epaile zuzena, egunero mehatxuka ari dira. Jauna, ene jainko, zugana biltzen natzaizu. Hain maite izan baitu jainkoak mundua, bere seme bakarra eman dio. Harin sinisten dionik, inor gal ez dadin, baizik betiko bizia izan deza. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Zuri jauna. Aldi hartan, jende arteko batzuek Jesusen hitzak entzun da, honela zioten. Hau da egiaz profeta, beste batzuek, Kristo da, beste batzuek berriz,
Galileatik etortzeko alda bada Kristo, ezaldio liburu santuak, Mesias Daviden jatorrikoa izango dela, eta Belendik David bizi zen herritik etorriko dela, eta eztabaida sortu zen jende artean harengatik. Haietako batzuek baitu nahi zuten, baina ez zion inork eskuri gainean jarri. Joan ziren jauretxe zaiak apaiz nagusietara eta farisearretara, eta hauek galdetu zieten. Zergatik ez dezue ekarri? Jauretxe zaiek erantzun zien. Ez du egundaino inork gizon honek bezala hitz egin. Baina farisearrek erantzun zieten. Zer? Zuek ere liluratu zaituzte? Bai ote da inor herriko agintari edo farisearretan horri sinistu dionik? Baina legea ezagutzen ez duten jende hoiek madarikatu batzuk dira. Orduan, farisea raietako batek Nikodemok lehen Jesusengana izan zen arrek esan zien. Uzten aldigu gure legeak inor epaitzen, berari entzun gabe eta zer egin duen jakin gabe? Besteek erantzun zioten. Galilearra alzera zu ere, aztertu eta ikusiko duzu, Galileatik ez dela profetarik ateratzen. Eta bakoitza bere etxera joan zen. Jaunak esana. Zerrak zuri jauna. Jesus epaitua izan zenean, galdeketaren erdian Pilatok ustekabeko galdera bat zion. Hau izan zen. Nungoa zehazu? Esan zion Pilato Jesusei. Judutarrek exigitu zioten Pilatoi Jesus hiltzea. Zeatik, gizona izanik, jangoikoa zala esaten zolako, bere burua jangoikoa egiten zolako. Honek beldurtu inzon Pilato, eta galetu zion, nungoa zehazu? Galdera honekin Pilatok ez do jakin nahi zein dan Jesusen jaioterria, Galdera sakonagoa da. Nungoa zen galdetzean, Pilatok Jesus zein dan jakin nahi du, bere identidadea. Benetan unkituta sentituko zan ikustet, sakonki unkituta Pilatok Jesusi galdera hau esateko, botatzeko. Nungoa zehazu? Hau da gaurko evangelioaren zentrua. Jesus tenpluan dago, kanpoko aldean, eta jendeari hitz egiten nahi da. Jende arteko batzuk, Jesusen hitzak entzun da, hau esango dute. Hau egiaz profeta da. Eta beste batzuk, Kristo da. Pertsona hauek, Jesusi entzutean, esaten zuten, gizon honek esaten dona, benetan egie da. Benetan egia, eta pertsona hau berezia da. Farisearrek Jesus atxilotu nahi zuten, baino ez zien behaiek joan zuzene atxilotzea. Jesus hiltzeko erabakia hartu zuten, farisearrek, eta bere soldaduak, bere guardia bidali zuten Jesus baitzera. Baina soldadu hauek ez dute Jesus atxilotuko. Bea hartzea jungo dira, tenpluk kanpokalden ikusiko dute, baina ez dute esku utzi bultatuko dira farisearren gana, beren jabeen gana. Nola ba? Farisearrek haserre, oso haserre, soldaduei esango diete. Zergatik ez dezue ekarri, eta soldaduek erantzungo diete. Egundaino ez do inork gizon honek bezala hitz egin. Soldaduek baita, unkituta bueltauzien etxea, ikututa barrutik. Ez zuten Jesus atxilotu. Egundaino ez du inork gizon honek bezala hitz egin. Harrigarria da, Farisearrek askotan entzun zioten Jesusi, askotan.
Eta ez zuten sinistu Jesusengan. Gizon hauek berriz, bai jende normalak, kalen zehonak, bai soldadu hauek, esan zuten, egundaino ez du inork gizon honek bezala hitz egin. Zatik ez zuten sinistu farisearrek. Jesusek indakok ikusi entzun zituzten, bere mirariak, bere ekintzak zoragarriak, zergatik ez zuten sinistu. Farisear hauek ez zuten sinistu, dena zekitelako uste zutelako. Nik dana dakit. Netzako ez da sorpresik bizitzan. Moises ezautzen dut. Legea ezautzen deu. Jangoikoa ezautzen deu baita. Ezautzen deu jangoikoa. Eta bizitza baita. Badakigu bizitzak nola funtzionatzen don. Farisearrak bere mundu txikian zeuden itxita, eta jangoikoaren sorpresetara itxita zeuden. Eta beste gizon emakume arrunt hauek berriz, jendea, soldaduak, txinetxin zuten, bihotza irekiago zeuketen. San Pedrok behin esan zion Jesusi, zu Mesias zera, jangoikoaren semea. Pedrok erantzun zuzena eman zone, baina gero Jesusek hitzein zion Pedro eta bestei gurutzeai buruz, nekaldari buruz eta piztuerari buruz. Eta Pedrok herri eta zion Jesus izaitun gurutzeari buruz hitzein zonean. Jesusek esan zion, Pedro, zure pentsatzeko modua ez da jangoikoarena, gizakiarena baizik. Pedrok onartu zuen, Jesus Kristo zala, Mesias zala, baina ez zon onartzen bere salbatzeko modua. Gero onartuko zon behan dugu, baina oraindik ez. Jende askok sinestu zuen Jesusengan, baina gutxik, oso gutxik, ulertu zuten Jesusek nola salbatzen gaituen. Gurutzea eta piztueraz, nekaldiaren bidez, gurutzean iaia bakarrik gehitu zen. Askok uste zuten Jesus Mesias zala, baina gutxik ulertu zuten nola salbatzen gaituen. Jesusek ez digu salbatzen guk espero deun modun. Guk modu espektakularrean espero dugu, guk nahi deunen, eta su artifizialekin. Baina ez da hola, bere bidea beste bat da, guk ulertzen ez deuna, guretzak misteriotsua dana, gurutzea eta piztuera. Jesusek galdetzen digu, ni nor naiz zuentzako, nor naiz? Ez da nahikoa, Erantzutarekin zu jangoikoaren semea zea, zu salbatzaia zea, ez. Beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Gutako bakoitzak tokatzen zaigun bizi hontan, gure bizitza osoan zehar, baina guain momentu hontan erronka badaukeu, erronka handi bat. Jangoikoaren sorpreseta irekita egotea. Bere salbatzeko modua irekiak egotea. Pentsatzea agian nire eskemetatik kanpo zeo zer ingo dola jangoikok nik espero zetena. Bizitzen ari geran garai zai hau, jangoikoak gu salbamenera eramateko bide bihurtuko dela sinetsi dezagun. Sinetsi dezagun jangoikoak, hau ez da optimismoa, Ez da optimismoa, baizik eta gure fedearen zentrua, Jesusen nekaldi, gurutze eta piztuera. Horrela izan bedi. Oto hitz egin diezaiogun gure jangoikoari.
eskadezagun kristau herri osoaren alde, Garizuma hontan, ugariago janaritu dadila, Jainkoaren ahotik datorren hitzaz, eska diezaiegun jaunari. Entzun dezagun, eska dezagun gaixoen alde, eta eska dezagun bereziki egoitzetan dauden gaixo guztien alde, ez bakarrik gaixotasunaren pisua bizitzen nahi dira, baina horretaz gain baita ere bakardadaren pisua bizitzen ari dira, begietako askok, eska dezagun beraien alde eta beren familien alde, eska dizaiegun jaunari. Entzun dezagun, eska dezagun, heriotzak piztueraren itxaropenean hil diren guztien alde, bereziki egun hauetan hil direnen alde, Jaingoikoak bere bakezko atxetenean arditzan, eska dizaiegun jaunari. Eska dezagun baita ere gutako bakoitzaren alde eta familia guztien alde. Gutako bakoitzak gure egunereko egin beharrak eta erlazioak modu santuan bizi ditzagun, eska dizaiegun jaunari. Emaiozu jauna zure herriari bihotz-bihotzez zugana itzultzeko grazia. Uste honez eskatzen dizuna, zure errukiari esker iritsi dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa oresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, onar itzazu onbera gure doaiak, eta egizu zure gogoaren menpeko gure gogo bihurria. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunaran dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztit santu, Jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure fededunak, hariman garbiturik, zuri esker, pozez doa zurtero, pazko misterioetara. Otoitz gehiago eginez eta elkar maiteago izanez, bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, Jainkoaren seme alaben grazia betera hel daitezen. Horregatik, aingerutago jaingeruekin, almen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti esaten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena,
Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala, zu berriz etorri arte, haudegu hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, gure gotzaiarekin, Jose Ignacio, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztitun horri, Espiritu Santoarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Eska diezaiegun zeruetako aitari geure pekatuen barkamena, eta eman diezagula bihotz zabala, guk ere geure zordunei barkatzeko. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bediz zure izena, etor bediz zure erreinua, egin bediz zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure adezu erregetza, zure akospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zu zera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea. Eman batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan.
Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat sentatuko naiz. Bildots garbi eta atxekabe bezala, zuen alde bere burua eskaini duen Kristoren odol baliotsuaz izan zarete askatuak. Haunartzea ezin dezakezuen entzako, komunio espirituala egingo dugu. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zua hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zu gandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Zure sakramentu honek garbi gaitzala jauna, eta bere indarrez zure gogoko egin. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bihar igandea, Garizumako 5. igandea, jaurrengoa ja erramu igande izango da, eta bihar meza beti bezala goizeko 11 izango da. Asteburuan guztioi. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. bedenka zaitzatela, hangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan. Amen.